EAJ-PSE gobernu taldea proiektu handietaz harro dago, baina Sestako egunerokotasunean gauzak ez doaz aurrera, eta Sestaoarrok hala ematen dugu. Horren froga dira kirol taldeei, herriko elkartei edo euskara ikaslei emandako diru laguntzak. Oraindik maiatzean ordaindu ez direnak. Eta taldeek beren poltsikotik jarri behar dituztenak txapelketak egin ahal izateko, oraindik fakturak ordaindu gabe jarraitzen dute herriko jaiak eta kultura ekitaldiak egiten dituzten elkartei, edo eta 2025ko laguntzen zain jarraitzen duten euskara ikasleak. Esan digutenez, arazoa kudeatzeko udal langileak ez egotetik dator. Beste behin ere, gobernu bazkideen aurreikuspen kudeaketa eta erantzukizuna falta gure herria atzeratzen du. Horregatik berriro eskatu dugu giza baliabidetik opeak martxan jartzeko iraungi aurretik eta lanpostu hutzak ahalik eta azkarren betetzeko. Berriz ere, gobernu talde hau ez dago gure herriaren mailan.